Arginda geratzen direla, makina bat direla esango nuke. Jolenako, egiten zuen nire aita, eta harka jolenako, aikonak, eta aikontaren aikonak, eta horrela, beteko ilunberano. Ezagutu nuenean, onak deitzen ditugu familia horietako batetatik zetorren. Bera aitak behintzat ez zituen mukiak behartarekin kentzen. Jaunegi eder batetan bizi zen, berekatu zikun bere izendatzea. Esan behar dion, zer modutako goizegun gitzonetan izendatzea beharkatu diban hori. Baratzen nagusiaren erdia, zegoen zuaitza. Nire anaia maitea, nire eskumakila, nire! Dudu, paperak hasi nintzaien horroz. Enan ezagutzen, ninduten ezagutzen. Presondekira eraman ninduten paperak.